Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorionek. Sortze salgortarra, naiz eta azkenengo hamarkadetan Euskal Herriko lurralde desberdinetan bizi izan naizen. Formazio anitza. Euskal filologia egin nuen, baina horren ostean beste hainbat esparrutan egin dut ikasketak. Lanbidez ere, hezkuntzan ibili izan naiz, baina nire lanbide nagusiena euskalgintzan izan da. Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia izan naiz. Aukera eman dit Euskal Herriko ikastolekin eta beste eragile batzuekin gure herrian hezkuntzak dituen erronkez hitz egiteko eta lanketak egiteko. Gure ikastoletan etorkizuneko gizarteko protagonistak daude. Eta guzen horako gizartearekin egin dugu. Hona izango ditugu pertsona euskaldun aktiboak, solidarioak, sortzaileak, berdinzaleak. Gure erronka da, gure ikasleek ezaugarri guztiak bere egitea. Eta horrekin batera, batetik berrikuntza pedagogikoaren egia da armentia pedagogikoki oso modu aurrerakoian jorratu dituela lanketak. Orduan ikusten dut hor ezin da eratzera geratu, jarraitu behar dugu ereduak aztertzen, kanpokoak, gureak sortu eta bat. Hori eratenik, nahiko nuke ikastola bizia. Bizia den ikastola, bizitasuna den ikastola, baina aldi berean osoan, hirian, Gasteizen, zertuta dagoen ikastola, eragileekin harremanak dituen ikastola. Bi erronka nagusi aipatu dugu, baina noski bada ikastolari zuzenean atxikitzen zaion erronka, ezta? Euskararena. Orduan gure lana ere bada gure ikasleak euskaldun aktibo izan daitezen. Horri begira, orain arte bezala, hainbat proiektu garatzen jarraituko dugu, bai ikasleen hizkuntza gaitasunean eragiteko, bai ikasleen hizkuntza erabileran eragiteko, eta baita, nola ez, ikasleen hizkuntza hautuan eragiteko ere. Nahiko genuke ikastola izan dadin, orain arte bezala, euskan arnasgune. Euskaren erabilera erosorako espazioa izan dadila. Badakat azken puntutxo bat ez da. Nik espero dut erronka hauek guztiak ikastolaren komunitatearekin aurrera eramatea. Irakasleek, gurasoek, ikasleek, gainerako langileek, zenbait eta komunitate sendoagoa izan, zenbait eta komunitate trinkoagoa izan, are errezagoa izango zaigu gure erronka betetzea. Zakit, itsasontziaren adibidea jartzen da askotan, ez? Eta esaten da, itsasontziak kapitaina behar duela. Bai, kapitaina beharko du, baina itsasontziak benetan eskifaia behar du. Eta niretzat eskifaia komunitatea da. Zut lehenengo erronka hori izango dela ikastolak duen komunitate hau sendotu, trinkotu, azken finean guztiago batera lortuko dugulako ezarri ditugun erronkei aurre egitea.